Astelehen on guztioi Elortzibarren UPN alkatetzatik entzeko zentsura mozioa aurkeztu dute. Aldatu Elortzibarrek, Aranagarak eta Aine Noain Elortzibarko talde independienteek bat eginda aurkeztu dute zentsura mozioa eta oposizioari informazioa ezkutatzea leporatu diote Sebastian Marko alkateari. Gasteizen azken sexu erasoa salatzeko elkarretaratzea egin du udalak. Asteazkenean gizon batek emakume bati egindako sexu erasoa gaitzetsi dute. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza grebari dagokionez, LAB eta Steilasen hezkuntza sailak gaurko bilera teknikoa bertan behera utzi duela salatu du. Joseba Siron Iruñeko alkateak udaleko ateak ireki dizkio 11 telebistari aktualitate solasaldian parte hartzeko. Pasaden ostiralean ia 28 gauzatu zen hizketaldia. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan aktualitate solasaldian eszenatokia aldatu dugu, 11ko platutik irten eta Iruñera arte etorri gara Joseba Siron alkatearekin hitz egitera. Arratsaldeon da mila esker udaleko ateak irekitzeagatik. Zuei etortzeagatik. Urtebete pasatxo da, jada bigarrengoz, Iruñeko alkate izateari eutsi diozunetik, nola baloratzen duzu orain arteko legegintzaldia? Bueno, nik uste dut balorazioa oso ona izan behar dela eta gainera, zerbait objektiboa da. Orain dela urte terdi, hiria guztiz paralizatua zegoen, proiektuak mugitu gabe, UPN-en gobernua guztiz isolatua, eta hilabete hauetan martxan jarri izan dira proiektu importanteenak, badago gobernu akordio bat eta gainera adibidez aurrekontuak baditugu. Bitatik bi aurrekontu atera ditugu, inoiz izandako handienak Iruñan. Gai ezberdinak jorratuko ditugu elkarrizketa honetan zehar, euskararekin hasiko gara eta honen inguruan pare bat kontu aipatu nahi genituzke. Alde batetik, hezkuntzarekin lotuta, Iruñeko aurreskolen egoera, badaude 14 udal aurreskola egun, bakarra euskara hutsean dena, Izartegi aurreskola, zuk legegintzaldi honen hasieran aipatu zenuen, zeuen egiteko bat zala, 20 hurrengo urtetako plana ezartzea, eta legegintzaldi amaierarako euskaraz ikasi nahi zuen aurrorok aukera hori izatea. Nola doa horren plangintza? Bueno, pues badoa, batzutan badakizu negoziaketetan eta hori akordioen bitartez lortzen diren udal gobernuetan batzutan gauzak negoziatu behar dira. Aurten, zan dezakegu, eskaintza handituko dela eta gainera modu uniformeagoan zabalduko dela hiri guztitik. Horretarako, akordio horretara iritsia izateko noski baita ere, gauza batzuk negoziatu behar izan ditugu, eta horietako bat da adibidez eredu mistoen funtzionamendua. Ez da, gure eredua, nik 30 urtez lan egin izan dut ikastola batean, badakit zer den murgiltze eredua, baina genekien baita ere gauza hauetan akordioetara iritsi beharko genuela PSN-erekin. Hau da, ja investidura egunean, edo abenduaren 28an, dela urte piku genekien zerbait, eta hala da. Gure diferentzia handienak udal gobernuan PSN-erekin dira hizkuntza politikaren inguruan, eta adibidez eredu mistoen erabilera izan da, hori eman beharreko zerbait. Hori bai, gure helburuetan ez dugu etziko. Horregaz nahi du legegintzaldi amaierarako euskara hutsean dagoen beste aurreskolarik ikusiko dugula Iruñan? Bueno, espero dut eta horretarako lan egingo dugu eta pedagogia ere egin beharko dugu dudari gabe. Kara alde batera utzita, etxe bizitzaren gaiari utziko diogu orain, azaroan jakinarazi zuen Nafarroako gobernuak hainbat udalerri eremu tentsionatu izendatuko zituela, haien artean Iruña bat izanik, prozesu hori martxan jarri zuten, nola baloratzen duzu erabaki hau, eta zer suposatuko du Iruña eremu tentsionatu izendatzeak praktikan? Bueno, zerbait importantea izango da, oraindik ez dakigu oso ongi nola gorpuztuko den akordio edo lege berri hori. Esan dezakeguna hori bai da Iruñan etxebizitzaren alorrean
arazo handia dugula, inzuzen ere, iruindarrentzat eta batez ere jende gaztearentzat hau da arazorik nabarmenena, beste guztien aurretik. Ideia bat egiteko, jakin badakigu, oraingo Iruñeko familia, edozein familia batek dedikatu behar duela bere errentaren erdia, 50% ordaintzeko etxe bizitza. Eta jakin badakigu ere, adibidez, oraingo gazteen emanzipazio adina Iruñan 29,7 urtetan dagoela. Hori da, benetan, hori da desastre bat, hori da sarraski bat. Eta horren aurrean neurriak jarri behar ditugu, bai, ala bai. Guk martxan jarri ditugu neurri batzuk, orain dela urtebete, otsailean, 2008ko otsailean aurkeztu genuen etxe bizitza plana, nun planteatzen ditugun, epe motzeko eta epe ertaineko neurriak, adibidez, 1.200 etxe bizitzen eraiketa, baita ere eredu propio eta berri batzuetan, adibidez, gazteentzako, edo, en fin, etxetik emantzipatu nahi duten gazteentzako, adibidez, baita pertsona adineko jendearentzat ere, en fin, eredu ezberdinak, eta horretaz aparte, baita ere, epe ertainean, espero dugu Donapea, auzo berriaren garapena martxan jarri ahal izatea. Pausuak ematen ari dira. Baita ere, eta horrekin lotuta, egon daiteke alde zaharrean ezarri dugun pisu turistikoen moratoria. Azken finean horrek eragiten duena da baita ere alokairu eta erosketa prezioetan ere igotzea. Eta beraz, horiek dira neurri importanteak. Orain, Nafarroako gobernuak aurreratu duen lege hori ere bada zerbait importantea askotan gainera aldarrikatu duguna. Ez genuen inolako zalantzarik ere Iruña berez zonalde tensionatu bat zela, baina Nafar gobernuak hori eta gehiago ere esan duz bakarrik Iruña eta zentroa baizik eta Iruñerria guztia. Beraz, eta legeak zer esango duen zai, nik uste dut neurri oso importantea dela. Bestalde, ezin aipatu gabe utzi Erorien monumentuaren kontua. Azken garai honetan, zer esan ugari sortu duelako, azaroan 20an jakitera eman zen, eraikinari beste resignifikazio bat emango zitzaiola, eta Marabias Lamberto Memoria Zentro izendatzeko erabaki hori eman zen ezagutzera. Talde memorialistek erabaki hori haiei kontsultatu gabe hartu zala salatu zuten orduan. Erabakia oraindik egoki hartu zen, akatsen bat izan da prozesuan, ezakit balorazioa. Bale, bueno, lehenago utziazu esaten gauzatxo bat. Erorien monumentua bertan eta ukitu gabe egonda ez dakiten 80 urtetan. Eta horren inguruan zerbait egin duen alkatetza bakarra hause izan da. Nire taldeak eragindakoa. Plazari izen aldatu genion, Mola eta Sanjurjo militar fascistak atera genituen hortik, lehenengo pausu hori eman genuen aurreko legealdian. Eta guk adierazi genuen, hori ez, ibilera luze bat nun pausuak ematen jarraituko genuela. Eta momentu hori noski iritsi da. Zein da arazoa? Bueno, alkate bezala, enaiz inolaz ere guztiz ahalduna aspektu bakar batean ere, Erorien monumentuan zerbait egin ahal izateko behar dudan lehenengo gauza da aurrekontu bat. Aurrekontua lortzeko behar dut hemen udalel barruan gehiengo bat. Eta gehiengo hori lortzeko behar dut bai, ala bai, PSN-eren babesa. Bestela, nik 8 zinegotzi ditut, 27-tik, en fin, nahiko genuke 14 izatea, gehiengo absolutua izateko, baina ez dugu. Da beraz, horren babesa behar genuen. Bat, aurrekontua lortzea. Ja behin aurrekontua lortuta, errepikatu nahi dut PSN-eren adostasunarekin, eliminatu behar dugu momentu honetan Erorien monumentuak duen babes legala. Babestua dago, ezin da ukitu, ezin da deus egin. Eta babesa hori kentzeko behar da legebiltzarraren adostasuna, gehiengoa. Eta berriro ere PSN horretan beharrezkoa da. Eta ja bi pausu horiek ematen direnean, orduan, sartuko litzateke orduan bai, udalaren papera, batez ere, ideien lehiaketa bat konbokatzeko. Beraz, genituen aukerak, gauzak horrela, genituen aukera bakarrak ziren. Edo, utzi zegoen bezala, hau da, UPN-ek nahi zuena, eta hori da guk nahi ez genuena,
edo bestela egin duguna. Hau da, adostasun batetara iritsi. Nik beste gauza batez egin nahiko nuke hori? Bai, dudari gabe, baina errepikatu egiten dut. Bazen edo egin duguna edo bestela ezarrez, ez zegoen beste posibilitaterik. Eta nik espero dudana da oraindik gelditzen den bidean, ahalik eta jende gehien konbentzitzea eta inkorporatzea prozesu honetara, benetan iruditzen zaidalako ongi bukatu dezakegula espazio hori. Beraz, orain momentu honetan aurre ikustenen aukera bakarra memoria zentro honen aukera da, edo oraindik badago aukera, eraisketaren aukera posible da? Bueno, eraisketa partzialak hoize ja planteatuak daude. Eta batez ere nik uste dut, hemen bermatu behar dena eta hori da importanteena, niretzat, da, orain arte fascismoaren aldeko monumentua izan dena, justu kontrakoa bilakatzea. Imagina dezagun zer gertatzen ari den momentu honetan munduan. Eta fascismoa nolatoki guztietan berriro belarriak ateratzen ari den. Eta testu inguru horretan, kontestu horretan, Iruña kontrako norabidean doa. Hain zuzen ere, fascismoa salatzeko. Beraz, errepikatzen dut, fascismoaren aldeko monumento bat, fascismoa salatzeko monumento bat bilakatzen badugu, nik benetan pensatzen dut oso ongi goazela. Eta gero, horren barruan edo horra iristeko ze elementuak bota, ze elementuak gehitu, edo zer estali, zer ez estali, hori nik, guri politikoi tokatzen zaigu baliabideak jartzea, eta gero, imaginazioa ja arkitektoek eta artistek eta taldeek jarri beharko dute. Bestalde, hilabete batzu falta dira oraindik, baina urtengo San Ferminak ere hortxe ditugu, antolakuntzan jada buru belarri egongo zarete dagoeneko. Zer kontatu dezagukezu urtengo jaiez, badago berrikuntzaren bat aipa dezakezuna? Bueno, San Ferminak Iruñan badira urte osoan zehar prestatzen den zerbait. Benetan esate dizut, ez da literatura, uztailaren 15ean ja egiten denean balorazioa, badakit Maider Beloki, zinegotzia eta bere talde hasten direla, ondorioak idazten eta zuzendu beharreko gauzak apuntatzen beti dago aldatzeko zerbait. Eta poliki diozun bezala makina martxan jartzen hasiko da. Adibidez, aste honetan ja aterako dira aurtengo San Ferminak iragartzeko egongo den kartelaren inguruko lehiaketa martxan jartzeko lehenengo pausuak. Eta hortik aurrera ja, horrekin hasten garaia makina beroketa. Aurten, adibidez, nik espero dudana, eta badakit maitzen ari dela guneen diseinua, eta inoiz baino gune diseinu inklusiboena martxan jarriko dugula espero dut. Eskaera oso handia da, beti izaten da oso handia Iruñan, gero eta handiagoa da beti, baina, pentsatzen dut horrek ere islatzen duela noraino Iruña hiri anitza den. Eta beraz, guneen inguruan, hori ez, pensatzen dut inoiz baino inklusiboagoak izango direla. Musika programazioa ere, hori ez da nik zuzenean daramadan zerbait, Maider Beloki horretan oso aditua da eta oso trebea, baina badakit baita ere bilatzen ari direla musika talde ezberdinak, gazteentzat eta gazteak ez direnentzat eta bertako musikariak eta kanpoko musikariak, zerbait baita ere anitza egiteko. Zezenketen kontua ere badago, iritzi ezberdin ugari daude honen inguruan, ñabardura ugarirekin. Nola irudikatzen duzuzuk San Ferminen etorkizuna? Zezenik gabeko San Ferminak posible izango dira momenturen batean? Begira, normalean hau galdetzen didatenean, eta askotan galdetzen didate, bi erantzun edo erantzun bikoitza ematen dut, ez? Lehenengo eta behin, esaten dut, askotan, gainera, ez dudala nik oso logikoa ikusten, 21. mendean, jendearen aizia animalien sufrimenduaren gainean egitea. Normalean, hau, esaten dudanean, sektore taurinoek kritikatu egiten haute. Eta gero bigarren zati bat, ere, esaten dut, momentu honetan ezin ditudala San Ferminak imaginatu, eta uste dut ezin ditugula San Ferminak imaginatu zezenik gabe.
entzierro hori gabe, zezenketari gabe, behar bada, eta momentu horretan da, hori, ja antitaurinoek kritikatzen daute. Baina pentsatzen dut bi gauzak direla osagarriak eta gainera egiazkoak. Orain, Sanferminetatik zezenak kentzeko aldatu beharko genituzke Sanfermina goitik bera. Eta behar bada egin beharreko zerbait. Eztabaida hori uste dut kalean eta gizartean egon behar dela, oraindik ez dago, badago eztabaida bat zezenen inguruan, baina ez dago eztabaida bat Sanferminen inguruan zezenekin edo zezenik gabe. Eta hori bada baita ere egin beharreko zerbait. Agian, aipatu duzu, lehenengo pauso litzatekela zezenketa kentzea entzierroetako zezenen parte hartzea, baino hori irudikatu dezakezu lehenago agian? Ez dakit nik hori esan dudan. Ez hori esan, baina esan nahi dut ezberdintasuna egin duzu kontu horien artean. Bai. Bueno, azkenik, etorkizunari begira ere, aliantza politikoen kontua aipatu nahiko nuke, ez dakit hirugarren legegintzaldi buruzko bat egongo balitz, ikusten ote duzun aukera balizko gobernu horretan koalizioa alderdi gehiago gehi. Bale, hombre, nik urrengo legealdi batean adibidez imaginatzen dudana da Euskal Herria Bildu 14 zinegotzirekin. Horrela, gehiengo absolutua izango genuke, eta bueno, atera ahalko genuke gure programa. Baina, orain arte behintzat, hauteskundeetan, herriak, gizarteak, helarazi digun radiografia ez da hori izan, baizik eta Iruña askoz ere anitzagoa dela. Momentu honetan, 5 indar politiko osatua dago udalbatza, eta beraz, ez dut uste hori aldatuko denik. Horrela baldin bada, hombre, Vox, zorionez, ez dago islatu, ez dago representatua hemen Iruñeko udalean, PP eta UPN bai, baina hiru indar horiek segurazki edozein negoziazio batetik kendu beharko genituzke. Eta orduan, bueno, aurten kontigo zurekinekin eta geroa bairekin osatu dugun udal gobernua oso eraginkorra, oso efikaza dela iruditzen zait, lan egiten ari gara oso gustora, pentsatzen dut lan oso ona egiten ari direla nire indar politikoko zinegotziek baita bestek ere, eta gero segurazki berriro ere adostasunetara iritsi beharko dugu PSN-erekin. Gauza batzuetan erreza izaten ari da, adibidez afera sozialetan nahiko erreza izaten ari da, edo hirigintzako aferetan hizkuntza politikan adibidez gehiago kostatzen ari zaigu. Eta horretan jarraitu beharko dugu lan egiten, eta jarraitu beharko dugu baita ere pedagogia egiten. Nik urrengo legealdia espero dut antzekoa, zentzu horretan. Udaletxe honetan sartzen hasi nintzenean, bisitak egiten ezagutu nuen Euskal Herria Bildu 3 zinegotzirekin, gero urrengo legealdian 5ekin, gero 7 eta honetan 8. Bueno, pentsatzen dut oraindik ere hasi dezakegula, UPN-ren gandik oso gertu gaude, 3.000 botu besterik ez, eta zinegotzi bakarra. Beraz, lehen indarra izatetik ez gara horren urrun. Gobernuan EH Bildu eta PSN batera ikusteko aukera bai? Gobernu barruan bai, PSN. Gobernu barruan. Bueno, hombre, behar bada gauza batzuetan gauzak simplifikatuko ziren, baina momentu honetan, hori da haiek erantzun behar duten zerbait, haiek beraiek esan dute behin baino gehiagotan gainera, ez momentu hori ez dela iritsi. Prest daudenean negoziatzen hasiko gara. Elkarrizketa jarraitu genezake, baina gaurko hemen utziko dugu. Joseba Siron, 1000 esker Amaikarekin hizketan egoteagatik. 1000 esker zuei eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. EAJaren aginte maki hartu du asteburuan Aitor Estebanek. Eusko Alderdi Jeltzaleak 9. batzar nagusia egin du Donostian eta bertan izendatu dute aho batez Euskadi Buru Batzarreko presidente. Aitor Estebanen eskutan dagoia da EAJaren aginte makia. Eusko Alderdi Jeltzaleak 9. batzar nagusia ospatu du Donostian eta barne prozesua amaiturik Aitor Esteban izendatu dute aho batez EAJko presidente Andoni Ortuzarren 12 urteko lidergoari bukaera emanez.
Aitor Estebanek Ortuzarren eskutik jaso du agintemakila unkituta, Atano 3. pilotalekuan bildutako 1008 alderdikideen aurrean. Estebanek bere lehen hitzaldian batasunerako, eredugarritasunerako eta apaltasunerako deia egin du. Batasuna, eredugarritasuna eta apaltasunak. Denok batera utz dezagun larrua gure aberriaren eta berton bizi direnen ongizatearen alde. Eta entzun diezaiegun, haiek izango baitira gure bidea gidatuko duen iparrorratza. Batasuna, eredugarritasuna eta apaltasuna gizartearen zerbitzura, gure aberriaren zerbitzura beti. Estebanek argi utzi nahi izan du EAJ ez dela bi arimako alderdia, baizik eta 22.000 alderdikideak biltzen dituen proiektu bateratua dela. Mezu horrekin barne tentsioak gutxiesteko eta batasunaren ideia sendotu nahi izan du. Bere hitzetan, helburu nagusia Euskal Herriaren askatasuna da eta horretarako alderdiaren kohesioa ezinbestekoa dela azpimarratu du. Aitor Estebanek mezu berezia helarazi die belaunaldi berriei gazteak alderdiaren etorkizuna ez ezik, baita oraina ere badirela azpimarratuz. Horrekin, belaunaldi berriak erakartzeko eta haien parte hartzea indartzeko asmoa agertu du. Euskararen aldeko konpromisoa ere berretsi du alderdiko presidente berriak, hizkuntza bizitzako esparru eta erregistro guztietara zabaltzeko asmoa agertuz. Politika eta administrazioaren esparruan indartzeaz gain, gizartearen arlo guztietan sustatu nahi azaldu du. Bestalde, emakumeen presentzia alderdiaren barruan handitzeko konpromisoa ere hartu du. Aipatzekoa da, hala ere, Euskadi Buru Batzar berrian genero desoreka nabarmena dagoela oraindik ere, Estebanez gain 13 kidez osatua baitago, eta haietatik 4 baino ez baitira emakumezkoak. Naiz eta EAJak emakumeen parte hartzea handitzeko asmoa adierazi, oraingo zuzendaritzan behintzat ez da oreka hori islatu. Gaurkoan lehen legealdiko legebiltzarkideak omendu dituzte Eusko Legebiltzarraren 45. urteurrenean. 45 urte bete ditu Eusko Legebiltzarrak. Lehen Eusko Legebiltzarra 1980ko martxoaren 31an eratu zen, martxoaren 9an egindako hauteskundeen ostean. Egun horretan bertan legebiltzarkideek kargua hartu zuten, mahaia osatu eta Juan Jose Pujana hautatu zuten presidente. Aste batzuk igarota Carlos Garaikoetxea aukeratu zuten lehendakari. Lehen legealdi hartan, oraindik ere garrantzitsuak diren legeak onartu ziren. Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeen egoitza, Jaurlaritzan legea eta euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legearena besteak beste. Astelehen honetan, Gernikako juntetzean lehen legealdiko legebiltzarkideak oroitzeko eta omentzeko ekitaldia egin da. 1980ko martxoaren 31an Eusko Legebiltzarra eratu zen egun eta leku berean egin da, eta ara bertaratu dira bilkura horretan egon ziren legebiltzarkideak. Han egon dira ere, halaber, egungo euskal diputatuak, legebiltzarreko lehendakariak eta Eusko Jaurlaritzako sailburuak. Bertan, irudi historikoak proiektatu dira eta Eusko Legebiltzarreko dominak eman zaizkie legebiltzarkidei eta hil zirenen familiei. Eusko Legebiltzarrak bilakaera handia izan du 45 urte hauetan zehar, hasieran gizarte eragileen presentzia txikiagoa zen eta batzorde gutxi antolatzen ziren. Gaur egun egoera aldatu egin da, batzordeak ugaritzeaz gain gizarte eragileen presentzia ere areagotu egin da. Gaztetxeei begira, Burlatako gaztetxeak aurrera egingo du udalarekin akordioa lortu ostean. Burlatako Gazte Asanbladak udalarekin akordioa iragarri du gaztetxe berrirako. Joan den larunbatean, Burlatako Gazte Asanbladak manifestazioa egin zuen gaztetxearen alde, eta 1000 pertsona inguru bildu ziren. Martxaren amaieran akordioa iragarri zuten udalarekin, espazioaren jarraipena bermatzeko. Akordio hori hilabetetako negoziazioen eta protesten ondoren sortu zen, udaletxearen aurrean kateatzea barne. Aditzera eman dugu, azken aste hauetan aurrera eman diren borrokaren ondorioz, gobernuak bere jarrea birpentsatu duela eta Gazte Asanbladak exigitutako minimoak onartzeko bere burua behartuta ikusi du. Beraz, Burlatako gaztetxea aurrera eginen du. Udalak utzitako lokal berria Joakin Azkarate kalean dago, lehen hor beren bulegoak zeuden tokian. Lortutako akordioarekin pozik egon arren, Gazte Asanbladako kideek adierazi dute baldintzak ez direla aproposak beren jarduerak erabat garatzeko.
Hala ere, akordioak hobekuntzak jasotzen ditu. Hala nola, biltegi bat izatea, udalak hornidurak ordaintzea eta kontzertuak bezalako jardueretarako beste espazio publikoak izatea. Gainera, lokala lagatzeko epea 3 urtera luzatzen da, luzatzeko aukerarekin. Bertarizkun Burlatako alkateak naizi azpimarratu dio, akordio honek Nogalera 2025 proiektuko obrekin jarraitzea ahalbidetuko duela. Baldintzak hobetu daitezken arren, Gazte Asanbladak garaipena gazteen espazioen aldeko borrokaren urrats garrantzitsu gisa ospatu du. Komunitateak gaztetxearen jardueretan parte hartzera gonbidatuz. Sexu indarkeriari arreta integrala emateko Gipuzkoako 2. zentroa zabaldu dute Arrasaten, adixetasunei. Sexu indarkeriaren biktima diren emakumei haien senidei eta gertuko pertsonei laguntza integrala emateko Gipuzkoako 2. zentroa ireki dute Arrasaten. Emakundek egindako lanketa batek jasotzen du 2024an 291 sexu indarkeri identifikatu zirela Gipuzkoan. 291 delitu Gipuzkoan, eta zentro seguru honetan ari berriaken arreta integral hori eskaintzen zaie. Alde batetik, informazioa, ze zerbitzu dituzten eskura, akonpainamendua, laguntza psikologikoa eta laguntza juridikoa. Ari berria sexu indarkeriari arreta integrala emateko foru zerbitzua da. Gipuzkoa osora zabaldu nahi du Aldundiak eta horretarako 3 zentro aurreikusten ditu. Iaz Ari berriaren lehen egoitza inauguratu zen Donostian. Eguneko 24 orduetan urteko 375 egunetan arreta espezializatua bermatzeko. Dagoeneko 350 kontsultari eman dio erantzuna, horietatik 137 zuzeneko biktimak izan ziren. Ari berria 3 zerbitzuetako 2. pasaden astean inauguratu zuten Arrasaten, eta epe motzean datozen hilabetetan Zaldibien Goierrin zabalduko dute 3. zentroa. Zer da Ari berriak zentro hauek eskaintzen dutena? Ari berriak ari mutur bat, ari bat eskaintzen dieguna emakumei, sexu indarkeria jasat duten emakumei eskaintzen diegun ari mutur bat, ari horri tira egin eta guganatzeko. Hau espazio seguru bada, eta espazio seguru honetan arreta integrala eskaintzen zaie emakume hauei. Arrasateko egoitza berrian informazioa, orientazioa, laguntza psikologikoa eta soziala emango dira, baita emakumen eskubidei eta aukerei buruzko aholkularitza ere. Sexu indarkeria motaren bai jasan duten edo pairatu dutela susmatzen duten emakumei arreta espezializatua eskaintzeko diseinatuta dago. Hala ere Donostiako egoitza nagusiaren funtzionamendu desberdina izango du, ez baitu 24 orduz aurrez aurreko arreta iraunkorra eskainiko duen langilerik izango bertan. Kasu honetan hitzordua emango zaio biktimari instalaziora gerturatzeko. Arreta nahi dutenek Ari berria abildua gipuzkoa.eus 900 telefonoa eta 7444 WhatsAppa dituzte eskura kontsultak egiteko edo informazioa eskatzeko. Onaino kontatzeko genuena, Kaparrak taldearen ikusiartea bestearekin agurtuko gara astelehen honetan, ongi izan. Ez da beti bezala, ez da hemen gurekin, denborazko pasaua erren zure utzunia ez da betetzen, baina ez gaude triste, zutaz oroitzien, barre bat urtetzen jaku, bizipen bakoitzien. Berriz elkartuko gara laizter, da dantza ingo, indako topa bakoitzian, zugan pentsauko, kontako atzut pasau dana, gitarra erundo, kantetan gauen abestixak, berriz jotzeko. Honen doinuan, ez da berdin entzuten, soka baten falta daukot, askoari da igertzen, soi horren bila nabil, eta ez da posible, melodia berri hontan bakarrik bosoka daude. Berriz elkartuko gara laizter, da dantza ingo, indako
Potopa bakoitzian zugan pentsauko kontatzatuz pasau dana gitarra erundo kantetan gaue